Bai. Bukatu kongresua eta handikan onera. Oso lasai dabiltza, Oso lasai dabiltzara, Bai. Nik aktak Azten komoduan bali magaude, hasiera emango diogu beraz gaurko prentsaurrekoari. Lehenik eta bain egunon eta ongi etorri gaurko prentsaurreko honetara. Gaurkoa bereziki importantea da, izan ere Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat eskuartean duen kongresua garrantzitsua da. Guretzako gobernantza kolaboratiboa edo elkarlaneko gobernantza da bizkarrezurra gure egitekoan, alegia eredu berri baterantz goaz eta horretan lan egiten jarraitzea guretzako oso importantea da eta horren inguruko jakinduria eta esperientziak partekatzeko aukera izango dugu. Honetan, noski ez gaude bakarrik eta hemen ditut nerekin, kongresu honetan parte hartuko dutenak besteak beste, hasiko naiz ezkerretik aurkezten nerekin ditudanak, naiz eta zuentzako danak aski ezagunak diran, Alfonso Unzeta da etorkizunara ekiz kongresen zuzendari zientifikoa eta honetan gurekin bidelagun izango duguna, bere eskubitara Jon Altuna Mondragon Unibertsitateko erretore ordea, nire eskubitara Agustin Erkizia EHUko erretore ordea eta Xavier Riezu azkenik Deusto Unibertsitateko errektore ordea. Beraz, oso ondo inguratuta ikusten dezuten bezala, jakinduria handia, akademiak ere etorkizunari izen eredu honetan lagundu egiten duelako, denen interesarako delako erronkak identifikatu, etorkizunako erronkak identifikatu eta erronka horiei modu egoki baten erantzutea elkarlaneko gobernantzan oinarritua. Kongresua orkestera gatoz eta nik hitzaurrea bakarrik egin beharra dauket, bai esan kongresua abenduaren 13an eta 14an izango dela, Donostiako Kursal aretoan, goizez izango dira bi saioak, 13 eta 14an beraz, eta nazioarteko adituak ekartzeko asmoa dugu. Zergatik nazioarteko bokazioa izango dulako kongresu honek. Parte hartuko dute besteak beste erakunde publiko eta pribatuetako adituek eta analistek, unibertsitateko irakasleek, irabazi asmorik gabeko erakundeek, enpresek, hirugarren sektoreko hainbat eta hainbat erakundeek, eremu publikoko profesionalek, kultura sektoreko kideek, ikasleek eta bar. Bertan eta streamingen bitartez jarraitzeko aukera izango dute guztiek. Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat kongresu honek sekulako garrantzia du. Izan ere mundu mailan kokatzen gaitu, mapan kokatzen gaitu, gure eredua elkarlaneko gobernantza ezagutarazteko aukera ematen digu, baina horrez gain, gainontzekoen ereduak ezagutzeko aukera ere ematen du, sinergiak sortu, konektatu eta gure eredu propioa sendotzeko aukera ematen digulako kongresu honek. Argi geneukan legealdia hasieratik hori zela bide horre ekin genion aurreko legealdian, baina pandemiak ere honetan eragina izan du eta pandemia honek zerbait indartu balin badu Gipuzkoako Foru Aldundian izan da, hain zuzen ere, sendotu beharra daukagula jatorrian lantzen ari ginen lankidetzazko gobernantza hori. Beste modu batera ez delako posible gaur egun. Alegia Gipuzkoako erronka nagusi elkarrekin aurre egin behar degula. Resumiendo brevemente en castellano, decir que para la Diputación Foral de Guipúzcoa este congreso tiene una importancia vital, puesto que sitúa
a Guipúzcoa en el mapa mundial en cuanto al conocimiento de la gobernanza colaborativa. Va a ser una oportunidad única para dar a conocer nuestro modelo de gobernanza colaborativa. Al mismo tiempo vamos a poder conocer también otros modelos de otras partes en el mundo, evidentemente crear sinergias y conectar y al fin también fortalecer nuestro propio modelo de gobernanza colaborativa. Decía anteriormente que la gobernanza colaborativa es la apuesta fundamental de la Diputación Foral de Guipúzcoa para hacer frente a los retos de futuro en colaboración con el resto de agentes y en un momento post-pandemia, aunque todavía la estemos sufriendo y estemos sufriendo sus consecuencias, desde luego la lectura que hacemos es que debemos fortalecer este camino, puesto que no puede concebirse el futuro o trabajar el futuro de otra manera. Eta hemendik aurrera, adituei emango nieke hitza, kongresuaren nondik norakoak, Alfonso zuzendari zientifikoak azalduko dizkigu. Eskerrik asko, Alfonso. Eskerrik asko, Ider. Hasiko naiz, labur-labur esplikatuz zer den kongresua. Diputatuak esan duen modun da nazioarteko kongresua, bat. Bi, azpimarratzeko ezea aldundiak berak hiru unibertsitateekin batera antolatzen dula, orduan elkarlanaren jarraipen bat, ez da bakarrik aldundiak, baizik eta oso presentzia handia etorkizuna eraikizeko garapenearen izan dituzten erakundeak, hiru unibertsitateak, egongo dira baita ere, kongresu hontan antolatzaile modun. Espero dira gutxi gora bera, 700 persona inguru biltzea kursalen, hemendik eta kanpokoak. Bi egunetan izango da, goizez, saioak goizez, 13 eta 14. Eta kongresua bideratzeko eta borobiltzeko azken finean sortu indira 3 batzorde, bai? Batzorde antolatzailea, nun daude gehien bat, eta hemen dagozenak, unibertsitateko ordezkariak gehi aldundiko ordezkariak, presidente buru bezala, Markel Olano, ez dute jarrita hor kongresuaren web orrialdea eta hor agertzen dira izango dezute informazio guztia. Esaten nun, orduan badago batzorde antolatzailea, batzorde zientifikoa eta batzorde aholkularia. Osoa gutxi gora bera nazioarteko 40 lagun etorriko dira Donostira. Eta persona hauek beraien esparruetan nik esango nuke behintzat bikainak direla. Honenak ez dakit, baina oso arituak, eskarmentu handiko personak eta bakoitzak bere esparruan badu ibilbide handia. Badago jatorrian hitza, ez dugu nahi bakarrik kongreso akademiko bat egin, baizik eta etorkizuna eraikiz den modukoak. Horre, isladatu behar dira gizartearen eritzi guztiak eta ikuspegi guztiak. Baina nik bi multzotan banatu beharko banitu kanpotikan datozen arituak, esango nuke daudela unibertsitateko kideak, eta unibertsitate nahiko famatuak eta importanteak, George Washington, Howard, Kennedy School, Oxford, New York eta bar. Eta gero badaude ere adituak, munduko bankua, Bloomberg, Britania handiko Policy Lab, European Social Network, European Policy, hau da, nolabait banatu eta nahastu nahi ditugu bi ikuspegi hauek, bakoitzak bere posiziotikan emateko beraien iritzia etorkizunarekin ziguz. Oain azalduko dudan moduan, kongresua bi esparrutan garatuko da. Alde batetik daude plenarioak eta hortarako egongo dira bi ponente plenarioak, oain erakutsiko ditugunak. Alde batetik Zientzia Alzidi, hau da CEPS Europako Politika Ikertzeko Bruselaseko zentroko zuzendaria, eta zientziaren rola kongresoren hasierako agerraldi hontan, batez era da kokatzea momentu hontan Europa eta mundu mailan non daude erronkarik importantenak, eta zen momentuan gaude geopolitikoki eta geoekonomikoki munduan. Eta bigarren egunean, hasiera emango dio Victor Lapuentek,
Eta Victor Lapuente da Suediako Gothenburgeko irakaslea. Baita ere aritzen da persona nahiko medioetan eta badu komunikatzeko errestasun handia, eta esango nuke nik momentu honetan demokrazia jasotzen ari dun nolabait krisiaren inguruan, momentu honetan da Europan behintzat gehien dakien personetariko bat, Victor Lafuente. Gero, ze dinamika erabiliko ditugu? Bueno, dinamikak izango dira. Bilkura orokorrak gehien bat, hasierako ponentziak presentatzeko, eta gero, baita ere, konklusioak emateko. Baina, hemen dator bigarren kontua, eta egongo dira ere saio paraleloak. Saio paraleloak 4 paneletan banatuta. Gobernantza, ongizate estatuaren etorkizuna, ekonomia jasangarria eta trantsizio ekologikoa da. Eta programan ikusten dezuten modun, bi egun horietan ze dinamika nolabait, ze dinamikari ekin nahi diogu. Lehenengo gunean, diputazioak berak, gehi unibertsitateak, gehi nik esango nuke etorkizunarik ezeko komunitateak kontako du panel bakoitzean, ze bilbidea izan duen, azkenengo 5 urtetan, zer nolako ekintzak eta zer nolako aktivitate eta zer nolako bilakaera izan du proiektua beraien ikuspegitikan, lehenengo gunean. Eta bigarren egunean, espezifikoki batzordea aholkulariak osatzen dituzten personak, panel bakoitzan emango dute beraien iritzia. Kritika, ekarpenak, ikasketak eta bar. Beraz, lortuko dugu modu hontan alde batetikan kokatzea etorkizunarekin, kokatzea gehiago, zergatikan nazioarteko harreman asko eta ugari eman dira azkenengo urtetan, baina hau daia presentazio orokorragoa, lehenengo nuean kokatzen dugu, bigarren egunean ikasten dugu. Gero azkenengo egunean, plenarioan, planteatuko dira zea ondorioak. Programa hor dezute, baita ere, web orrialdean. Eta azkenik, esango nukenik, importantea dela ere, menu hartan ikusten dezuten moduan, inskrizioa, ez? Gaurtik aurrera, hasiko da inskrizio prozesua, eta telematikoki egingo da kongresuan, esango nukenik, aktivitate gehiena, aktivitate kudeak eta izango da telematikoa, eta izen emateko badago protokolo bat, eta, gaur hasiko gea, berez, jendea animatzen kongresu honetan parte hartzeko. Nik esango nuke hau dela, eta kongresuaren mamia, nire ikuspuntutekan. Eskerrik asko. Jarraian, zuei dagokizu hitz egitea, ez dakit nor hasi nahi duen. Egunon, eta, eskerrik asko, ekitaldi berezi honetara gonbidatzeagatik. Etorkizunareikiz nazioarteko kongresu hau antolatu denean, ongi antolatua, nik uste eta eskerrak emateko dela batez ere Alfonso hori eta bere taldeari. Bi helburu nagusi dituela horrela esango nuke. Batetikan, gizarteari jakinaraztea azkeneko 5 urte hauetan zer egin den, ze gauza asko egin izan dira, eta maiz gertatzen zaiguna da, hor barruan sartu gaudenontzako, ez dut esango kutsakoto daudenik, baina iruditzen zaigu denek jakin beharko luketa lor egiten dena, eta gizarteari jakinaraztea, eta bestea da nazioarteko begirada hori gure ganatzea. Egia da hemen adituak egon izan direla, baina kasu honetan izango da, kongresu baten baitan, hor bertotikan ezagutuko dute zer egin duten, euren ebaluazio emango dute, eta oso importantea dena, niretzako behintzat, baita ere, euren gomendioak ere emango dituzte gure realidadea zein den kontuan hartuz. Gogoratu nahi dut, gure realidadea batzutan, Gipuzkoarrak izanik ez dugu igual hainbesteko baliorik ematen, baina Stiglitz egontzenean Nobel sari duena baita ere, nola goraipatzen zuen gure realidadea. Beraz, alde horretatik nik uste aukera ezin hobea dela horretarako. Eta gero Euskal Herriko Unibertsitateari dagokionez, hasieratik batekin du etorkizunarik filosofiaren baitan dagoen gobernantza kolaboratibo honekin, eta martxan jarri izan ditu, hainbat disiplina anitzeko taldeak, lurraldeak izan ditzakeen erronkei aurre egiteko asmoarekin, non adimen artifiziala, big data,
jasangarritasuna, ongizatea, ekintzailetza, enpresetako administrazio publikoetan parekidetasuna, edo diru publikoaren kudeaketa. Esan nahi, eta aukera eman digu horretarako, ez? Nik uste hasi besterik ez garela egin, naiz eta 5 urte pasa izan diren, ze hauek prozesu sakona direlako, baina, Euskal Herriko Unibertsitatearen aldetik pozik, ekimen, kasik esan egun ez dakit amets, abentura honetan parte hartzagatik eta eskertuak. Jarraian? Deusto Unibertsitatean ere esan irrikaz gaudela, kongresu hau bizitzeko, Mendoza diputatuak aipatu dituen helburuei zer gutxi daukat gehitzeko, eta Agustinek ere aipatu ditu, aukera bat izango da, hemen lankidetzako gobernantzaren inguruan egindako ibilbidea nazioarteko adituei ezagutarazteko, eta ibilbide hori ere nazioarteko ezagutzarekin kontrastatzeko. Eta nik uste denontzat kontraste horrek irakaspenak utziko dituela, agintarientzat zalantzarik gabe, baina etorkizuna eraiki zen inguruan gauden eragileontzat ere, akademiarentzat ere, irakaspenak utziko ditu zalantzarik gabe, eta bertara inguratzen diren guztiei. Eta gehitzeko ere, horrela zeozer desberdina esateagatik eta seguru uste dut hiru unibertsitateak ados egongo garela, etorkizuna eraiki zen baitan aterkipean eta beste leku batzuetan ere, baina Euskal Herriko Unibertsitateok lankidetza martxan eta praktikatu dugu eta kongresu hau ere horren erakusle izango da zalantzarik gabe, ez da, uste dut adibide bikaina izango dela eta baita ere zorionak noski Alfonsoren taldeari antolakuntzagatik. Jon? Lehenik eta behin eskerrik asko, gonbidapenagatik, gaurko saio honetan ekitaldi honetan parte hartzeagatik, zoriona baita Alfonsoren taldeari, egin duten lan guztiagatik. Eta nik kontekstu pixkat jartzeagatik ez, unibertsitateok zertan parte hartu dugun, lehenengo eta behin esan, etorkizuna eraiki zen filosofia bera, guztiz bat datorrela, gure gizarte eraldatzeko misioarekin, Mondragon Unibertsitatearen eraldatzeko misioarekin. Eta azkenek urteetan hortan ibili garela buru belarri, elkarlanean, nik esango nuke kooperazioan ibili garela, hainbat esparrutan, bai Gipuzkoa Zintanken, Gipuzkoa Foroan, gure ikasleekin, proiektu esperimentaletan, eta baita referentzia zentroetan, proiektu esperimentalen arloan, bai orain eta geroa, enpresa kudeaketa ereduan, horri ibili gara, big data eta adimen artifizialean, barne ekintzailetza kultura sustatzeko proiektuetan, eta etorkizuneko eskola baita irudikatzeko proiektuetan ibili gara. Eta zer esanik ez, baita referentzia zentruak ekin elkarlanean, kasu askotan formakuntzatik, beste askotan ikerketa proiektuetatik, eta baita nik uste eta aipatzeko dela baita ere unibertsitateak kasu batzutan egin dugun lana baita ere referentzia zentru horiek sortzerako garaian, azkeneko adibidea baita Arantzazu Laben oso interesgarri izan da baita ere, nola hiru unibertsitateak bat egin da, gauzatu dan Foru Aldundiarekin kolaborazioan. Eta, nik esango nuke baita ere, unibertsitateak etorkizuna eraiki izan daukagula erantzukizun berezi bat, ezagutzaren sorreratik, gizartearen erronkekin eta politika publikoekin lerrokatzeko, nik uste erantzukizun bat hor badaukagula, eta beste bat, ez dezagun ahaztu gizarteko erronka hauei aurre egiteko lidergo izango dutenak gaur egun unibertsitatean sartzear daudela, sartzear dauden gazteak direla, eta alderdi horretatik unibertsitatea daukan konpromisoa da, ez bakarrik teknikoki ondo prestatu, baizik eta gizarteko erronka horiei berme osoz aurre egiteko behar dituzten ezaugarri pertsonal horien lanketan ere nik esango nuke erantzukizun berezi daukagula. Eta testu inguru honetan, kongresu honek, nik uste dut aukera ikaragarri ematen digula, pixka brillo hori ateratzeko, unibertsitateok eta gainerako Gipuzkoako eragileak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak egiten dugun lan hori nazioarteko referentziazko pertsonekin, adituekin eta erakundeekin kontrastatu, eta baita ere gure inguruko gizartearekin ere partekatu eta baita ere elkarrekin hausnartzeko. Eskerrik asko. Igual itxingo nuke, eta izteko, labur, baina nik uste danok gehala konstiente zenbatean joko garrantzia daukan elkarlaneko gobernantza honek, Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat, diputatu nagusiarentzat, bizkarrezurra dela, bere egitekoan, eta ilusio handia daukagula, badakigulako apustua hori dela eta ez beste bat, eta orduan, orain arteko bidea, guretzako oso ilusionantea izan dana, bide hori sendotzea, eta ikustea nola elkarrekin gai garen hainbat egitasmoa abian jartzeko, eta
Jon, zeuk esaten zenun bezala, eta gainontzekoek ere, baina ez bakarrik ezagutza, baizik eta prestatu ezaugarri berezi batzuekin, lagun batzuk, etorkizuna lideratzeko edo, nik uste benetan, elkarrekin, ekarpen handia egiteko moduan gaudela. Eta horrek, sekulako ilusioa sortzen du, beraz. Alfonso, zuri eskerrak emango dizkizute prestatu behar dezun kongresuari begira, baina aldi beren ere sekulako karga daukezu. Esku arten, baina zerbaitek laguntzen balin badu bide zailetan da injustu ilusioak. Eta nik uste ilusio handia daukagula danok, badakigulako ekarpen handia egingo diogula Gipuzkoari. Eta, beraz, eskerrak ematearekin bukatuko nuke, galderaren bat edo izango bazenute, erantzuteko prest daude danok. Ez dago galderarik, beraz, akademiak dana oso argi utzi du. Urrengo prensa horrekotan ere eskatuko izan etortzeko. Eskerrik asko dana. Ni eskazurik.